Zuen koloria txurixa da. Doinua alda dezagun, ez da izango debalde eta jardun gaitezen elizurikeriari gabe. Barabarun. Estreibilorik angabe horra gurea pantailan itxuri-txuria dauzkat nere ipurli masaila. Banik nire ipurdiak esan duzunaren truke, publikoa kantatuta badabadum egin nahi luke. Denbora galtzen gabiltza behintzat horrela tirudi, auzuk sortua daukagu ta eskerrik asko zuri. Ez didala utziko esan eta erritmoa eten, hernaniarrauek ez daude oitut asko itxoiten. Pentsagu errespetuan ondo eziak gaudela txaloak usten dizkizut lizaso zanak bezela. Bale bat txalo egiteko orain aukera daukagu, erritmoan kontuak ingaia ere aztu egin zaigu. Baina ekarri behar bada gure gaian irudian ikamixeta dakarkik zuzer daukazu txuria. Bueno, niri lotxak orain heli ez dit asko usten, ez naiz hemen hasiko gaur kantzontzilo erakusten. Kantzontziloak atera eta alaxe dirudi ziur nago hoiek ere ez daudela guztiz txuri. Zurekin bertxotan hasi eta noski okerrago, kolore aldatzen doa daude gerozta beltzago. Zure laguntxo bezela ona etorri naitzaizu, pendraifa txuria daukat zuretzako arrezazu. Joeno, haze marabila, orain flipatuak gara, gaiari zuku ateratzen espezialista zara. Naiztaguk ezten ugari txuritik sartu elkarri, eskerrak berdea edo gaur ez digutela jarri. Gaia egokia ez dela behintzat alaxe dirudi, etzaigu ondo egokitu ez niri eta ez zuri. Gauzatekin arronoa eta ezin disimula, gure mejora izan da koroa isildu degula. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero.